Minbizia gaixotasun genetikoa da eta tumoreak gure zelulek mutazioek pairatzen dituztenean garatzen dira. Tumore bat garatzen den heinean mutazio horiek metatzen dira eta normalean tumore bat aztertzen duzunean mutazio pilo bat aurkitzen dituzu bere zelula tumoral baten genoman. Normalean tumoreak sailkatzen dira segun nun gertatzen dien egunean, eta ere bai segun zein den bere histologia eta bere fasea. Tumore batzuk aurkitzen dira oso aurreratuak daudenean eta beste batzuk aurkitzen dira lehenago. Eta gaur egun, gero eta gehiago, tumoreak sailkatzen dira ere segun ze alterazio molekularrak eta ze mutazioak dauzkaten bere genoman. Tumoreen genoman metatzen dien mutazioek askotan proteinen funtzioa aldatzen dute. Eta aldaketa hauei esker, batzuetan, zelula tumoralek lortzen dituzte abantail batzuk. Adibidez, lortzen dute azkarrago zatitzeko abantaila edo bizirik irauteko abantaila. Abantail horiei esker inguruko zelulak baino hobeto hasten dira eta azkenean tumore bat garatzen da. Adibidez, zelula normal batek proliferatzeko behar du kanpoko seinale bat. Baina kasu batzuetan, zelula tumoralek ez dituzte olako seinaleak behar, ze bere hartzailea, seinale hori hartzeko hartzailea mutatuta daude, eta egiten du zelula proliferatzea, nahiz eta kanpoko seinalea ez egon. Terapia berrien ildoa tumoreen abantailean eta bai ere tumoreen ahultasunean datza. Esan nahi dut, adibidez, tumore batek proteina baten funtzioa, proteina mutatu baten funtzioa behar badu bizirik irauteko, farmako berriekin saiatzen ari gara justo proteina horren funtzioa blokeatzen. Eta beraz, proteina horrek bere funtzioa betetzen ez badu, espero dugu tumore zelulak hiltzea edo behintzak tumoreen hazkuntza blokeatzea. Terapia zuzenduen arloan, erronka nagusienak nire ikuspuntutik 3 dira. Alde batetik, biomarkatzaileak identifikatu behar dira. Hau da, paziente bati tratamendua eman baino lehenago, jakin behar dira zeintzu dien beraien mutazioak tratamendua egokitzeko. Bigarren erronka izango da erresistentziaren arazoa. Askotan, tumoreek garatzen dituzte erresistentziak. Eta normalean egiten dena hau ekiditzeko da farmako ezberdinak aldi berean erabiltzea. Hau deitzen da kombinazioak, farmakoen kombinazioak. Eta azkeneko erronka ziur aski izango zen prezioa. Ze orain garatzen ari den terapia berri hauek normalean oso garestiak izaten dira.